Just gonna stand there and watch me burn. Well, that's alright because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. Well, that's alright because I love the way it lies. Zorionak gaurkoan irabaztea lortu duzue. Bai, bueno, hasiera kaskarra auki deu, oraindik jolastea txilabakin atera galako, oraindik inauteritako ajeakin, da koste zaigu martxa hartzea. Eta bueno, bigarren laurdenen partiei buelta eman diou eta aurretik jarri gea, baina bueno, bigarren zatin berriz pistoia jetxi deu, gerturatu dira eta bueno, azkenen irabazi deu, baina ez nahi bezain lasai. Zer moduz ikusi duzue jokoa? Bueno, lehengo astean oso ondo jokatu genuen, baina aste honetan oso makalibili gea. Jokalari batzuk ez zeuden oso kontzentrauta, era nola baita esateko, baina bueno, lanen jarraitu behar dut, eta horrengo astean partio garrantzitsua daukau, eta irabaztea lortu dugu. Ikusi dugu batek mina hartu duela, ezta? Bai, bueno, jokaldi baten, salto batean, lurrea eroi da, eta orkatia bihurritu du, baina espero du zerreiz izatea, guain puztintzaio, baina bueno, jokalari garrantzitsua eta espero du hurrengo asteako sartuta egotea. Digute hurrengo arrasaten duzuela, ezta? Bai, hurrengo asteen derbia daukau, han beti partiu beroak izaten dira, eta ea ez du presioa nabaritzen, garaipena lortzen eta maila mantentzeko beste pauso bat ematen. Orduan, klasifikazioan nola zoazte? Momentu honetan hirugarrenagoaz, 10ko liga eska batean eta 10etik 4 talde jaisten dira. Orduan, oraingoz, nahiko, esan dezakegu ondo goazela, baina 2 partio galdu ezkero, beti zuloan sartzeko arriskua dago. No, sabíamos que era un partido muy difícil, fuera de casa ahora en el segundo grupo es muy complicado. Tenemos bastantes bajas que los vamos a notar en esta segunda fase y bueno, tenemos que luchar los partidos de casa. Cuando estamos bien físicamente, aguantamos bien el ritmo del partido, pero al estar muy pocos en el equipo, cuando pasa el tiempo, ellos tienen más rotación que nosotros, al final llegamos en la segunda parte bastante cansados. Bueno, digo ahora que hemos perdido, pero bueno, entonces me voy un poco triste, pero bueno, Tolosa me ha gustado, es un equipo que me ha gustado bastante. Y no creo que va a tener ningún problema para salvarse, porque aquí en casa van a ganar todos y fuera rascarán a uno. Pues hay 2 equipos que están bastante arriba y luego esto bastante junto. Estamos con 5 o 4 partidos ganados, ahora el Tusa se va al 6, que es muy buena clasificación, y creo que con 2 más y con 8 yo creo que están salvados. Zorionak ikusi dugu gaurkoan irabaztea lortu duzuela, ezta? Bai, partidu zai izan da eta importantea, eta bueno, azkenen garrantzitsuna irabazi dela eta jazta, hori. Ikusi dugu hasieran aurkariek markagailua aurrera egin dutela, baina bigarrengo zatitik aurrera buelta eman diozuela partiduari. Hasiera, ez egiten pan hau da oso gaizki, pixkanak hasiera buelta ematen, bigarren kuarto oso ondo jolastu dut, eta presionatzen pixkat eta azkarrateatzen atakatzea, azkenen lortu dut. Markagailen aurren jartzea. Nola ikusi duzue jokoa? Ondo, guk pentsatzen dut gure jokoa egiten badeu, partiko aurrea atako ditugula, erraz atako ditugu, eta garrantzitsuna, permanentzia lortzea lortuko dula azken. Zer moduz zoazte klasifikazioan? Bueno, hain jartzea uste 6 garaipenekin da 4 galduta, eta ondo goaz, eta 3. nola jarriko geha, eta permanentzia lortzeko erraz. Eta hurrengo partidoan non daukazue? Joazten dugu arrasaten, oain lehenengo dijo ustenan kontra, eta partidu zoi bat izango da, baina espero dugu aurre atatzea.
I love the way